Endikadonai Arrasatarrarentzat 6. Behobia Donostia lasterketa izan zen domekakoa, bere esanetan eta batez ere beroaren ondorioz orain arteko gogorrena. Gauzak horrela, hasierako asmoak aldatzea erabaki zuen. Nire objektiboa zen, lehengo urteko denboria inguratzea, baina, karo, hainbeste bero eta jakusi nagoen esan imposible da. Orden, deziru nagoen gotia noi disfrutetan, beste urtetan ez dut disfrutetan dauen giruakin, baina aurten esan noi disfrutetan eta bukatzera. Aurten 400 parte hartzaile inguruk utzi dute lasterketa eta probako irudietan ikus daitekeen moduan, beroaren eta esfortzuaren eragina nabarmena zen askoren egoeran. Horakorik nagoen ikusi, baina entzunotan jende mordua, jendia basteretan urrian botata eta pasaba zara bai. Jendia ikusi nagoen hori bukatu zen oso sentazio txarrekin. Proba amaitzean hil zen 31 urteko lasterkari nafarraren heriotza izan da aurtengo lasterketaren puntu ilunena. Atlon zerbitzu medikuetako kirol mediku Alberto Garaik baina duen garrantzia eman gure izan dio. Kirol medikuntzan esfortzu froga maksimoetan estadistika hori daukagu, 10.000 probatik bati litzen dela froga egiten. Orduan ez dakit txapelketa baten olako estadistika dauen. Eta apur bat nahi nauen apur bat trivializatu baita, betik baten bat hiltzen danien, batean kirolien, hilinda, pertsona gaztiek, kirolariek, gehienak hiltzen die trafiko istripuetan, eta kopuru eta porzentajioz joltu da. Beroa egingo zuela jakinda aurretik eman ziren gomendio guztiak emanda ere lasterketan egondako arazoak ikusita, zenbait parte hartzaileren jarrera kritikatzen du Garaik. Zan, jente arrunta, 40 ordu eta 40 minutu inbida hoienak eta gelditzu bez, abitoimentutan, ure eraten eta ure dana gainezka, gelditzuei, eran tranquil eta gero jarraitzu. Lasterketaren aurretik parte hartzaileei proba medikoak egitea izan daiteke horrelako arazoak ekiditeko modu bat. Adibidez, Frantzia baldin bazoiez, Italia baldin bazoiez olako karrera batera eskatze dutzue ziurtagiri mediko bat. 100.000 itxeko bebai. Gero 300 itxeko aholku itxen daue. Azterketan mediko bat pasatzie. Nik pentsa, 28.000 izan ziren, ez? Bukatu hogienak, baina 30 jarri. 30.000 pertsona azterketan mediko itxea, ez dakit. Baina eske olako froga bat, hain gogorra, hain luzie, nik uste dut esfortzu froga bat komeniko zala itxie, nik uste dut baietz. Eta behin proba amaituta nola errekuperatu egindako esfortzutik? Baina gorputze faktura pasatzen dago, orduen lehenengo egunetan lasai, ondo loin, ondo hidratau, ondo jan, ligero, apur bat ondo rekuperatzeko, luzaketak inasi, eta pixkanaka oitzu lehenengo martxara. Eta mesedez jarraitzu isila kiroleitza.